Bai, Asier, laugarren eta azkenen galdera, ez? Berrikuntza sozialaz asko ari gara hitz egiten, azken urte hauetan, baina posiblea da berrikuntza sozialaz hitz egitea eta aritzea adibidez ekonomian, alderdi politikoetan, sindikatuetan, ez denean apenas ezer aldatzen, ez? Besteak aldatu behar du eta gizartean aldaketa behar duten estrukturak apenas ez diren mugizan, ez? Bakoitzak hasi behar du aldaketa egiten eta bakoitza dagoen erakundeak aldatu behar dira eta hor egia da, bai alderdi politikoa, bai sindikatuak, bai enpresa erakundeak oraindik aldaketa bide luzea daukate, ez da. Baina nik uste hori lehenagoz baldin berandu iritsiko dela, gizartearen deskonfiantza estruktura horiekiko gero eta handiagoa da, eta deskonfiantza hori puskatzeko modu bakarra, gauza bestera batetara egitea da, eta hasteko bere kideekin kontatzea modu egoki batetan, eta gero nola ez herritarrekin. Eta hori egiten duten erakundeak, etorkizunera begira izango dute etorkizun hori, eta hori egiten duten erakundeak, gero eta harreman txikiago izango dute herritarrekin, eta modu natural batetan desagertzerako joera hartuko dute. Beraz, nik uste berrikuntza soziala etorri dela geratzeko, eta horrek esan nahi duna da, gauzak egiteko moduak aldatzen ditugu, edo jai daukagu. Eta nik uste dut gauzak egiteko moduak aldatu premian gaudela, baldin eta gizartearekin lotura hori mantendu nahi badu, eta gizartearekin batela arazoak zuzendu. Eskerrik asko, Asier elkarrizketaren gatikan eta beste batera arte. Zui eskerrak, nahi zuten arte.